aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatu alizateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guzti du beti erekoa. Zure semearen gurutzean parte izateko doai berezia eman zenion Pietrelcinako Pio presbitero santuari. Eta haren zerbitzuaren bidez, zure errukiaren miragarriak berritu zenituen. Egizu, haren otoitzari esker, Kristoren oinazeetan parte izanez, irits gaitezela zoriontsu piztueraren ospera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta espiritu santuarekin, jainko tarrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esaera zaharren liburutik. Ene seme, ez ukatu mesederik behar duenari. Zure esku badago ematea. Zerbait baduzu, ez esan lagun urkoari, zoaz eta itzuli gero. Bihar emango dizut. Ez asmatu gaitzik zure lagun urkoaren kontra. Bera, Federico nenean zure ondoan dagoelarik. Ez sartu auzitan inorekin arrazoirik gabe. Gaitzik egin ez badizu. Ez izan gaiztoaren bekaizkeriarik. Ez ibili haren bideetan. Jaunak gorroto baitu gaiztoa. Eta zintzoa maite. Jaunaren madarikapena gaiztoaren etxean. Bereikapena berriz zintzoarenean. Isekarari iseka dio. Isekalariari iseka dio egiten, apalari grazia ematen, jaunak esana. Erantzun salmoa, zintzoa biziko da zure mendi santuan. Zintzoa biziko da zure mendi santuan. Akatsi gabe eta zintzo dabilena, bere artean egia dioena. Zintzoa biziko da zure mendi santuan. Niganez inor bezten ez duena, urkoari gaitzik egiten ez diona, auzoko alotxagarri uzten ez duena. Hauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jende taldeari, inork ez du argia pizten, ontzi batekin estaltzeko, edo ohe azpian jartzeko. Baizik eta argi mutilaren gainean ipintzen du, sartzen direnek argia ikus dezaten. Ez baita ezer ezkuturik agertuko eztenik, ez ezer gorderik jakingo eta argitara azalduko eztenik. Begira beraz, nola entzuten didazuen. Duenari eman egingo zaio, eta ez duenari bere ustez duena ere kendu egingo zaio. Jaunak esana. Gaurkoan, santu modernu xamar bat, daukagu 20. mendekoa, io Pietrelcinakoa, hain zuzen ere Padre Pio. Oso santu modernoa izan da ere, nik esango nuke halako itzala handia daukela, oso santu ezaguna da baita ere adibelean. Euken santuarioa, Italiko takoian dagoen zuzen ere, eta bota bat bezala da, takoian goik aldean dago, San Giovanni Rotondo, eta momentu honetan Europako santutegirik bisitatuena da. Lurdesek baino gehiago, eta beste edozen santuario baino bisitari gehiago ditu. Ez mundukoa, munduan bisitatuena, Guadalupekoa baita, Mexikon, baino Europan, santuariorik bisitatuena San Giovanni Rotondo da, Padre Pioren santuarioa. Eta, esan genezake, leku askotan arki daitekela bere
devozioa duen jendea, betoki askotan. Bera kaputxinoa izan duzen, fraile kaputxino bat, han Italiko hegoaldekoa, bere herria, Pietrelcina dago, Napoli eta Bari tarte. Hau da, zea kanpainan dago, baino hortxe, tarte hortan, hegoaldean, eta bera fraile sartu zen kaputxinoa. Eta batez ere, esan genezake, zuela hola, bizi erresa eduki. Doai mistikoak eduki zituen, egia da, doai mistiko horiek gutxitan gertatzen direla. Eta gertatzen diren guztitan, ez dira edo bakarren batek esaten duen guztitan bai doai mistiko bat beti ez da egia. Horregatik, Eliza, fenomeno horien aurrean, normalen zur xamarra izaten da. Hau da, prudentziaz jokatzen saiatzen da. Ez ditu bere ala ontzat ematen pertsona batek esaten du bainik, ama Virginia ikusi dut, edo mirari bat egin dut, edo halako gozuen gertatu zait, eta normalen denbora behar da, ongi aztertu, eta duda kasuan Elizak ez du aprobatzen. Oso kasu gutxitan aprobatu izan ditu historian zehar olako fenomeno mistikoak. Padre Pioren kasun, eukizitu zenbat, zenbait horitako fenomeno mistiko, eta besteak beste, eukizituen Jesusen nekaldiko zauriak, estigmak, bere eskuetan, eukizituen alako odola isurtzen zuen, da pixkat Jesusek izandako zauriak, baita ere esate beraterako, Asisko San Frantziskok ere eukizituen, eta gutxi batzuk eukizan izan dituzte olakoak. Aurreneko ikerketan, hor Gemelli garai hartako mediku famatuak parte hartu zuen, gaur egun Erromako segurasko ospitalik onena izango da Gemelli ospitala, eta horrek aurrenekoan edo aurrenekotik esan zuen bere ustez etzirela benetako fenomeno mistikoak. Horregatik, Padre Pio eduki zuten temporada batean, etziotela publikoan meza ematen uzten. Egin behar zuen berak bakarrik, eta humiltasun izugarriz eraman zuen, guzti hori momentu gogorrak izango ziren, dudik gabe berarentzako. Baino, bere jarrera oso jarrera lasaia, humila eta obedientea izan duzen. Eta berak segitu zuen, bere otoitza egiten zuen, bere meza, bere bizimodu, esan genezake, fraile bizimodua bizitzen zuen, bete-betean, baino, esan genezake, pixka aparte bezala. Gero, bigarren ikerketa batean ontzat eman zituzten eta horren bai esan zuten benetakoak zirela eta segituan utzi zioten berriz ere meza ematen publikoa eta denean. Ikaragarrizko fenomeno bat izan duzen, esan genezake batez ere Italian oso bereziki hegoaldean, baino Italia osotik jende asko eta asko joaten zen oso famatua egin bai zen. Berarekin konfesatzera, edo berari kontsejuak eskatzera, edo berak ematen zuen mezeta parte hartzera. Jende asko eta asko eta asko joaten zen bizizela ere. Jende asko horrek ezagutu ditut, berarekin konfesatu izan du direnak eta italiakoak, eta jendea joaten zen alako izugarrizko efektua, jende esperoan ez da gizten bat denboa, berarekin konfesatzeko edo berarekin konsultatxo bat egin ahal izateko. Eta bere bizimodua izan duzan hortan, esan genezake, erabat entregatua bere ministerioa bizituz. Eta momentu gogorrak izan zituen, esan dedan bezala, hortaz aparte, estigmataz aparte, bestelako fenomeno mistikoak ere eduki izan zituen, baino horrek ez zuen eraman sekulan arrokerira, edo besteen aurrean bere ejemplu bezala jatzera, oso gizon humila eta entregatua izan zen, denen zerbitzura. Jangoikoak eman zion doai berezi hori, aholkuak ematekoa, konfesatzekoa, jendeari laguntzekoa, ikaragarri erabili zuen, hau da, bere bizia oso osorik eman zuen orterako. Gero ja, aiatu zitzaion bere eguna, hil egin zen, olakauko egunez, bueno, atzo gaben, bilbezperatik egiten da San Giovanni Rotondon, izugarrizko, zea alako otoitzaldi bat, oso luzea, eta bukatzen da, nire joan itzan, uste, goizeko ordubik aldera edo bukatzen da, txaldeko seietatik, meza eta rosarioa, eta ez da gizena gauz,
eta goizeko ordubiak, ordubik aldera bukatzen da ordutxe hiltzelako. Eta irakurtzen du kaputxino batek, bere garaiko kaputxinoak idatzi zuen kronika. Egunero, alako kronikatxo bat, alako eguneroko bat eukitzen dute erlijio etxeetan, eta idatzi zuen bere heriotza. Eta hori irakurtzen da, eta horrekin bukatzen da, hango ote izan dira. Eta gero gaurko egunez, meza nagusi egoten da, eta izugarri da beste baten ere joan izan da, miliak eta miliak eta miliak pertsona egoten dira han. Padre Pioren santuarioan, berari ere, zerutik laguntza hori eskatzera. Horrek ere gogorazten digu, gure hildakoekiko harremana ez dela bukatzen heriotzarekin. Eta jende asko izugarrizko demozioa dauke. Italiko hegoaldean, harri berria da, kasik edo zein dendatan, igual da harategia izan, edo arrandegia, edo ferretegia denetan, Padre Pioren imagina bat, etxe gehienetan, zuharrizko devozioa duke Padre Piok horietan guztietan. Baina beste lurralde askotan eta askotan ere bai. Guk eskatzen diogu laguntza, batez ere, importanteena bilatzen lagun dezaigun. Jangoikoa ezagutzea, Jesu Kristorekin halako tratu denetakoa, adiskide tratu edukitzea, eta bera eta lagunkoa maitatu bizi daitezela. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskartuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki sufritzen ari diren guztien alde. Jangoikoak bere indarra eman dezaien, eskal ezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki Andres Zestau, Isabel, eta Jose, eta Miguel jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eskal ezaiogun jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, Pietrelcinako bio santuaren oroitzapenean, zure aldarean egiten ari eran eskaintza, eta sakramentu honen bidez, ari ospea eman zenion bezala, emaiguzu guri barkamena, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bioza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztiru, beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oza ematen diozu zure elizari. Pio santuaren jaia ospatzean, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzez, baita laguntza ere haren otoitzez. Horregatik, aingelu eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Thank you.
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogia doa hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuen zat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinispenaren misterioa. Hil eta pizitzen gara jauna, zuen zetoriak aurreko aurrean. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzailearekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izagogoan jauna pizteko itxaropenea joan diran gure sedideak. Bereziki Andres Zestau, Xabelita eta Jose Miguel eta hildako guztiak hartzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztio betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honegin eta honegan, zuri aita jangoiko alguzti den horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta entza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zenuetan zehara, santu aita medizure izela, eta horre bizure erregua, egite bizure naia zehua bezela lurrean ere. Emai guzu gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunari barkatzen diogun ezkero, eta ez dut entarrila eraman, baina atera gaitzatu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guzu pakea, gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garri bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zure arizuaren entzat, zure ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk, esan dira posto duei, pakea usten dizuen, bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zue pakea elkarri. Jangoikoaren dildotxa. Zure pertezen du munduko pekatua errukin jauna. Jangoikoaren dildotxa. Zure pertezen du munduko pekatua errukin jauna. Jangoikoaren dildotxa. Zure pertezen du munduko pekatua. Nahi duzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotxauna munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jaunan nintzen zine hori nire etxean sartzeko, baina nesatuz bat eta sendatuko naiz. Thank you.
egin dezagun otoinuz. Jainko al guztiduna, Pietroetxinako pio santuaren jaia ospatzean, zerutar mailan parte hartu dugu. Egizu, honi esker, sendo eta haundi daitezela gugan goi indarrak. Fedearen doaia osorik zaindu dezagun eta erakutsi diguzun salbamen bidean ibil daitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, eta ohar bat, bihar atxaldeko bostetan, entierro izango dugu, atzo Manuel goizu eta hil zen eta bihar bezaberaz, goian izango da, atxaldeko bostetan. Zoazte jaunaren bakean.